Bidaiari ekiteko, Imanol Juzia irundarrarekin geratu gara. Lagun batek erronka botaziolako etorri zen Turkiara bizitzera, eta hiriko gune nagusiak erakutsiko dizkigu. Taksim plazatik abiatuko gara. Imanol, zergatik etorri zinen Turkiara? Herrialde polita da, asko zere merkeagoa, eta ez dakit lehenengo esperientzia kanpoan bizitzen, eta interesantia hemen bizitzea. Turkian. Da, lehenengo aldia bizitzen, atzerrian bizitzarela. Bai, bai. Esan duzu merkeagoa dela. Bai. Zenbateko aldea, egon daiteke. Egunerokotasunean zertan igartzen duzuzuk? Ba, adibidez, alokairuan, egun da 50 euroko alokairua dut, berez Euskal Herrian baina asko zede merkeagoa. Etxe osoa, zuretzateko zu. Hoi da. Egun da 50 eurotan. Ogia adibidez, 15 zentimo. Bai, badaldea, bai. Bai, bai. Badaldea. Zertan ari zara hemen? Hortz klinika batean ingoz lan. Eta hori berez bain arte, ba, hain dut irakasle bezala, gazteleazko klaseak ematen, hotel batean itutzaio bezala, baina egun sorteak. Ba, lehenengo hiru hilabeteak probestu nituen turkoa ikasteko, bai. Zun bitartez. Eta, zelan hori, esperientzia hori? Ondo. Zun bitartezko turkiar ikasketak egitea? Bai, kuriosoak esan, baina neko positiboa izan dela pentsatzen dut. Badaukazu gaitasuna hitz egiteko, beraz, turkiarrez? Defendatzeko bai, baina biraz turtseko nitsi hori. Horrek ze esan nahi du? Pixka bat turko hitz egiten duela. Eta normalean, zuk erantzuten baldin badiezu turkiarrez eta eurek erantzuten baldin badizute berdin, jarraitzen baldin badute hizkuntzan, jarraitu dezakezu elkarrizketa edo hor jaizutu egiten zara, onaino? Pertsonaren eta erritmoaren arabera. Batzuei desente ulertzei ez, beste batzuei ba ezain beste. Imanolek bere komunikazio ikasketak aprobetxatu ditu orain ari den hortz klinikan lan egiteko. Bideoak egiten dituzu, testuak egiten dituzu, zer egiten duzu? Bueno, kasuntan izango da ba, bezero arreta zerbitzu hori. Hortz klinika batean? Hortz klinika batean, bai. Baina hori nola da? Ba, berez, bueno, lehenengo plana ateratzen ez denean, ba, azten naiz ba, beste goz batzuk bilatzen. Barre egiten duzu zergatik. Bai, bai, harregarria delako edo kuriosa bintzat bai. Ordan behar izan duzu, zure burua nolabait berrasmatu eta esan nahizu hortz klinika batera nioa. Ba, bai. Eta hortz klinika horretan egin behar duzu arreta. Hori da. Horrek ze esan nahi du, telefonoa hartu? E-mailak, ordenagailuekin, sare sozialekin eta mezuak bialtzen eta horako. Ez dakit barre egiten duzun, grazia egiten dizulako. Lan, ez dakit, arraro egiten zaizulako, berez ez zalako zuk espero duzuna? Dena, komo bat. Txok buiu, Gabi. Hei! Krab! Hop! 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 Hopa! Gaz! Hop! Hopa! Hop! Hop! Seguro. Seguro. Hopa! Acciona. Exacto. Zelako kale ederra. Bai, bai, egia esan ez dugu ikusten, baina Galatako berretik gertu gabe eta olako kale desente ditugu hemen inguru hontan. Edertasunaren inguruan ari garela, lehen aipatu didazu, ez? Hortz klinika batean hasi hartzen nuela. Bai. Jende asko etortzen da ona edertasunaren bila. Bai, berez edertasunaren kontua oso subjetiba da, baina ona etortzen dira, ba, bai, ia jartzera. Klinika asko daude, hemengo profesionalak ospetxoak dira, eta ba hori, jende asko etortzen da, ia jartzea,
rinoplastia... Danetik. Danetik, izkaina jartzea, eta bar, eta bar. Gainera, etortzen direnean horrelako tratamenduak egitera, hemen pasatu behar duten denboragatik, garaio horretan badaukate aukera turismoa egiteko Turkiatik. Hau da, paketeak guztiarekin saltzen dira. Tratamendua eta turismoa. Eta aipatu eguna, ez bakarrikiarekin, industria honekin olako zerbitzuak daude hemen Istanbulen eta Turkian bai. Baina kontua da hemen merkeagoa dala. Bai, berez, batetik merkeagoa da. Gero, pentsatzen dut herrialdeak ere bultzatu turismo mota hau. Eta, ba hori, profesionala, no? Onak daude sektor honetan. Zuk ezagutzen duzun honor, etorri izan dana. Nik dakian ez ez, baina dakian da hau baten bat. Edertasun horrekin lotuta ere eta estetikaztari garela, famatuak dira, hemengo oialak, beren formengatik, kolorengatik, kalitateagatik. Bai, batetik preziaren gatik eta bestetik kalitatearen gatik oso famatuak dira Turkiako hotelak eta bat. Gaude, bertan Istanbulgo biztarik ederrenak ikus daitezke, Istanbul osoa ikusten da, 8. solairutik. Imanol, zergatik da berezia tokia, ze kondaira dauka? Ba, berezia kondaira honek esaten duelako, ba, musukatzen duzun pertsona, ba, pertsona horrekin eskonduko zehala, hoi dio kondairak bintzat. Bertan musu ematen baldin badiozu pertsona bati, ez, horrekin eskonduko zarela. Hoi dio kondairak. Ondo, gu biztekin geratuko gara, eta erakutsiko dizuegu, apur bat, alde batera eta bestera, ze ikusi ahalko duzuen. Ez alda polita. Fosforora begira jarraituko dugu Imanolekin solasean. Bere zaletasunen bitartez, hobeto ezagutuko dugu. Balda hemen egitea gustatzen zaizun zerbait, Euskal Herrian ere egiten zenuena eta... Bai, berez, hip-hopa edo rapa guztoko dut. Eta nahiko nuke eta uste dut egingo duela, hemen bideoklipaz grabatzea. Istanbulen? Bai. Handondik datorkizu zaletasun hori? Ba, ama gozturtekin edo, ba, hip-hopa entzuten hasi nintzen. Eta batzuk trebeagoak zianak breakdance egiten hasitzean, eta nik ba, bai. Ba MC bezala zen nintzen. Eta hori nola izan zen, Irunen bertan? Bai, hasieran nahiko lotxa ematen zian, baina guain esango nuke ez duela imezte lotxi. Zer ematen zizun lotxa handiagoa? Dantza egitea edo kantatzea, edo rapeatzea? Kantatzea, ba, adibidez kontzertu batean, baina gero esango nuke beldur hori galdu nula. Kontzertuak ere eman izan dituzu? Bai, errespetua ez, baina beldurra bai galdu nuen. Eta zer dauka zuretzat rapak beste musika estiloek ez daukatena? Mezu hori sozialki uste dut garrantzitsuna dela eta ba, oso puroa zentzurtan iruditzen zait. Jarraitzen duzu hori hemen egiten? Oain dela arte ez gehiegi, baina hasi nahi zehozer idazten eta, bueno, nahi bauzu erakutsiko izan zehozer. Entzun dezakegu zerbait, bai. Aber, bota? Ados. Me arrancaron el alma, no me quitaron el don, estilo guasón, what's going on, que quieres que te diga, my nigga, el tiempo apremia, esto es polisemia, cuido el lenguaje, mis palabras visten de traje, un martes me pego un homenaje, bebo cervezas y bebo ron, camaleónico en cualquier situación, me pierdo en tus curvas, es cierto, me nubla el calor, no me falta valor, destapo mi flow, nuevo estilo, para esta canción, mi carro es viejo, lo que tomo añejo, tu fiel reflejo, tiempo sin salir a rodar y me saco esto, la calidad supera el presupuesto, la calidad supera el presupuesto. Jau. Imanol, rapak balio du ligatzeko? Euskal Herrian ez gehiagi. Berez denon hortarako erabiltzen, baina bueno. Jadakizunez beste
herramienta batzuk da. Galdetu behar nizu. Galatako dorrean egon gara, eta han, bueno, ez, kondaira romantiko horri hemen egiten dion toki horretan, bai. Baita ere hemengo telesaiak, ez, horren romantikoak direla, eta zu bezalako pertsona gazte batek nola egiten du hemen jendea ezagutzeko? Tabernean, beti bezala, baina 21. mendean gaudenez, ba, Bumble adidez aplikazioa... Bumble. Ezagutu dut hemen Turkian, hau ja... Hori zer da, Tinder baino zer gehiago? Berez edo berdina, edo antzekoa. Oso antzekoa da, kasu honetan, ba, behar ezu, bueno, matxa, hoi berdina da, eta gero kasu honetan, emakumeak aukera du edo berak, ja, itxegiterakoan hor ja... Hasi behar du elkarrizketa, oida. Emakumeak. Bai. Zuk nola osatzen duzu zure perfila? Sare sozialetan. Argazkiekin. Argazkiekin? Dana da, bizuala. Testua ere, baina enaiz gehiagik komplikatzen, zentzotan, mitzat. Kontraste kulturala handia dago? Orokortzea zaila da, ze hemen ikusi dugu, ez? Kulturen entxalada bat osatzen duela Istanbuleko. Eta gero, bakoitzaren esperientziaren arabera, baina nik esango nuke, ba, kulturalki diferentzia handia gaudela. Adibidez, ba, bueno, ikusi dugu, turkoak amodio kontu hauekin oso intentsak dira, eta... Nik esango nuke, bakoitzak bere telenovela partikularra edo bere pelikulako protagonista dela, bai pentsatzen duela momentu zaintzat. Maitasun romantikoa oso sustraitua dago gizartean. Adin batera iristen direnean, ba, bai esango nuke ezkontzea buruan dutela. Eta hori ez da zure plana, hemen norbait topatzen baldin baduzu. Zuka ikusten duzu hemen zure burua, eraikitzen bizitza bat. Bai, berez ez dut oso argi ikusten zeren, berez ez dakit nire plana urte beterako etortzea zen, eta ikusiko dugu, momentuz urte beterako etorri naiz. Eta urte beteko plan batean eskontza sartzea eta bat dakit. Ideia hona,